Zala datu bat, baina 2015an, Ego Euskal Herrian, langileen bataz besteko soldata da 1900 eurotakoa. Eta gazteena da, sortzion da 50 eurotakoa. Osa hor badago aldea da, euneko 50. Eta horrek ere, adierazten du, nola, merkatu inkorporatzen garen gazteok, baukagula alde bat, egungo egoeran ematen ari den, gainontzeko langileen egoerarekin. Egun emoten dana da, ba hori, prekariedade hori emoten zana, ba, gazte diari begirakoa zuzenean izango zana, edo gazte beraldi batzuei eskenean izango zana, migrantei eskenean zana, edo emakumeei eta lan esperitua zuten egoten diana, ematen dala, eremu guztietan ari dala eratzen. Orduan, egoera horrek gazte ongan bauka isla bat, eta batez ere bauka puntua dela, eta bat hau da. Gazte belaunaldi berria dira, prekaridade hori langile klase osoan eratzeko, nola baiteko, hori ez punta de lantza bat edo eremu bat erasotzeko kapitalan aldetik. Esaten gabiz, bazkenean gazte mailan ematen ari dala, lanak berak, enplegu bat okitzak, ez tegoela emoten bizitza proiektu bat garatzeko aukera. Arri ikusi da, Donosti azken urteetan edo sartu dela turistifikazio prozesu indartsuago batean edo sakonago batean edo berezitasun batzu dituenan. Ez horrein gura sortu dira enbat sektore eta enbat jarduera. Sektore hauek, turistifikazio horren inguruan sortu den sektore hauek baldintza berezi batzuk dituzte eta garatu dute bere jarduera baldintza berezi batzuetan, ez? Ba hori, malgutasun handia aurtegi dagokienez, dagoen bezeroen arabera aldatzen dituzte urtegiak. Lan kontratuen epea askoz laburragoa izan ohi da eta askotan moldatuta temporaden arabera, ez? Udan refuerzoak sartzen dituzte, kontratatzen dute askotan gazte jendea izaten dena, ez? Ba, langile gazte gehienek Bilbon lan egiten dute edo beltzean edo lan partzialeko ordutegietan edo orduka. Orduan, normalean izaten dira oso iraupen laburreko kontratuak izatekotan eta gehien bat asteburuetarako dirua lortzeko. Eta orduan daukagun iruditegia buruan da ba, azafatena, ostalaritzako zerbitzariena, klase partikularrak ematen dituztenena, eta horrelako. No? Eta hor, kolektibo nolabait esateko ahulenak baino gehiago bere burua defendatzeko baliabide gutxien dituzten sektoreengan gehien eragindu edo gehien asimilatu ditu, ez? Horien artean gazteak adibidez, pues ikasketak amaitu berri edo delako egoetan daudenak, ba esperientziarik gabe, inungo lan esperientziarik gabe eta curriculum ia huts batekin edo inkluso ikasketak amaitzeak lortu ez dutenak edo nahi izan ez duten gazteak edo lan merkatura ateratzen dira inungo esperientziarik gabe eta edo nolako lanak hartu behar izatera. Eta praktiketako kontratua adibidea izan daitekeen bezala, horrelako sektoreetara iristen direnean, bereziki kolektiboa babesgabe bat edo bere burua defendatzeko gaitasunik gabeko kolektiboa izaten da. Egia da gaztediak ez duela ikusten bere esplotazioa. Orduan, normalean indartsuak gara, irrikitan gaude lan egiteko, eta edozein motatako tratuan hartzen dugu. Eta ez gara konturatzen horrek gure eskubideen ganduen eraginaz. Kontratazio horretako politika dago diskriminatoria dena, hau da, orain sartzen dena, lantokira sartzen dena, lanpostura sartzen den persona berri bat eta denbora dara mana, desberdintasunak egutu ditu. Desberdintasunak egutu ditu, ez bakarrik, soldatan, antzinatasuna gaitik edo bestelako gehiagarri batzuen gaitik, baizik eta eukiko du eskubideetan ere, eukiko du nola egiteko maila basuagoan kokatuko da, eta hori ikusten da, lan praktikak egiten direnean eskuntzatik, inkorporatzen garenean, egiten dugula lan bat, lan postu batzuetan, inolako soldatari jaso gabe, gure eskuntza prozesoren parte direlaren aitzakia apean. Bestalde ere badago, lan kontratu mota batzu, goita malotetik gorakak direnak, praktikak kontratuak edo praktikaldeak direnak, eta horren arabera, 500 eurotan, eta igual jornada murritzagoetan,
lan egiteko aukera ematen dutena. Eta ematen da ere, nolabait, emoten delako lan merkatu beltean, iskutuko lanean, soldata edo onartua ez dagoen ez, lan guzti horiek, batez ere emakume gaztetan ematen direnak, bai partikularrak ematen direnean, bai umen zaintza edo nagozin zaintza ematen direnak eta bat, horiek guztiak, dira, lan batzuk, sistemak behar dituenak, eta horiek daudenak guztiz bideratuak, gazteen zako ez, ulertzen dugulako, gure ibilbidean, gure lan merkaturatze prozesuan, direla, gure lehen urratsa. Bori, esan dudan bezala, gaur egungo gazteak, gazteok, onartzen ditugu ia edozein motatako lan baldintzak, edozein motatako lan orduak, lan kontratuak, izatekotan, eta azkenean ere ez dugu beharrezko ikusten gure langile bezala, gure eskubideen defentsa egitea. Eta orduan, ez gaude sindikatuetan arpidetuta, eta azkenean gertatzen da egoera prekario horren normalizazio bat. Ekarpena hona da, segurtasun falta bat bizi proiektu bat. Ezin dugu eraiki bizi proiektu bat, ez dakigulako zehazki bihar edo etzi dukiko dugun soldata minimo bat lan proiektu, oza, bizitza hori garatu izateko, ez dakigulako zerbitzu publikoak izango ditugun edo babestuko gaituzten momentu zehaz batzuetan, ez dakigulako edo ez daukagulako gaur egun eraikita dagoen ereduan jabetza pribaturako sarbidea dukiko dugun, eta barau da, nolabait ematen ari dena da ideal baten amaiera. Batez ere Bilbon eta Bilbo turistiko honetan esplotatuen dauden langile gazteak dira ostalaritza mundukoak eta bestalde batetik irakasle partikularrak egiten dugulako beltzean lan eta izaten direlako ordu oso gutxi, leku ezberdinetan, beltzean, gizarte segurantza barik, oporri barik, eta azken hilabeteetan Bilbora heldu dira Deliveroo eta Glovo, eta horiek berezik landu nahi izan ditugu. Ostalaritzaz gain, pilatu den zea hortan, orain asko indartzen ari den zea sektore bat dela edo, arropa dendak, betez ere komertzioari dagokionez, ez? Jaiegunen gatazka hor dagoela adibidez, eta asko mugitzen ari den sektore bat dela, ez? Eta bereziki hori, udan hortan zentratuko dela, aurtengo udan babesarearen lanketa. Gauza berria da askorik asmatzea, eremuak asmatuta daudela, non borrakatu behar den asmatua dagoela. Kontua asmatu behar dugula, egiten dugun eskaintza benetan batetik erakargarria izaten eta bestetik eraginkorra. Eta zentzu horretan, alde batetik, niretzako gazte kopuru oso handi bat, gehiena ez baldin bada, lan merkatuan inkorporatzen da, hau da, soldatapeko lan baten truke saltzen du bere lan indarra, eta beraz bere bizitza proiektua garatzen du merkatu kapitalistan, eta hor kolokatu behar da. Baina importantea da antokian antolatzea. Antokietan antolatzea, lan eskubideak borrokatzea, eta kontra esan horretan, botera irabazten joatea, aukera dago. Aukera dago, eta lortzen da, borrokaren bidez lortzen da, ikusten ditugu egunero, enpresa desberdinetan, garaipenak, langile garaipenak, txikiak direnak, edo handiak direnak, baina erako zautenak, merezi duela borrokatzea, lanpostaren barruan. Gustatuko gero, lanpostutik kanpo ere, lan merkatuaren baitako ere morrendan, baina lanpostutik kanpo ere antolatu behar dela. Hau da, babes sare batzuk, langile prekarioen sareak, izena berdin dit, baina antolatu behar gara, gazte bezala, gazte hori eragiten digulako ere, zuzenean, problematika espezifiko batzuk, eta hori ez da txosten baten hasik erako edo parrafoa, galdien esan dugu moduan, badaudera zehatzak hartuta hori horrela izateko, helburu zehatz batzuekin ere bai, beraz, gazte bezala antolatzea eta gazte bezala klase oso baten baitako kolektibo bezala antolatzea eta horri erantzitea importantea da. Babesareak alde batetik aurre egin nahi dio borroka egoera zai horri, hau da, baldintzak bereziki txarra direnak borrokarako langile horientzat, eta eman nahi die kapazitate batzuk aurre egiteko beren baldintza batzuk babestu ahal izateko,
baina bestetik eman nahi du arazoaren izaera sistematikoa eta estrukturala dela, ez? Orduan, arazoa hori da, da legeak etzaituenean babesten, ez dagoenean epaile bat, ez dezunean reklamatu epaile baten aurrean, ez dagoenean mekanismorik zu babesten zaituena, orduan sortzea gaitasun bat, edo bai, antolatzea gaitasun bat, zu babesteko. Hasi behar gara antolatzen, irakasle partikularrak, zenbat ezagutzen ditugu gure inguruan, zenbat kobratzen dute biltzea, ia guztiek, eta zer egiten dugu ezer. Garraioa, zuk ordaintzen duzu, materiala, zuk ordaintzen duzu, baina ez daukazu inolako bermerik. Ni adibidez iaz, heldu nintzen lan aldi erdia egitera, klase partikularrak emate. Deialdia zabaltzeko, datorren ekainaren 15ean, Antiguoko Txantxarreka gaztetxean, egitarau bat burutuko dugula, ez? Kontzertuak egongo dira eta bar, eta ba hor txertatu nahi dugu elkartasun kutxaren elkartasun kutxa, ez? Ideia da bueno, ba kutxa bat osatzen jutea, lehen aipatutako ba gaitasun batzuk bereganatzeko sareak eta gaitasun horien artean ba izateko erresistentziarako gaitasun bat, ez? Eta hori gustot eskaini behar dira bestelako alternatiba batzuk ere bai. Eskaini behar dira beste alternatiba batzuk, soldatapeko lana ardatz hartuko zutenak eta bestelako enemu batzuk eskulatuko dituztenak, antolatu behar dira alternatiba batzuk, ba, bizitza komunitarioa beste batean antolatzeko, eta lanak izatea gure bizitzaren oinarria, bizitza duin bat jantzea erdigunean eta ez merkatua, eta guztu horretan ere adibidela, urratxe eta aurra monsu handiak ematen, bai gazterengoa eta bai beste enemu batzuetan. Den ez dago, un moduan, agian ez, horrentik orain, eskintza oso eta integral bat garatzeko aukearekin, baina bai, nola bait, bai, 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 bai,